Kabalako saio hau dugu, olese egitera gatoz. Ze ondo hasi dugun saio hau, ongi etorri berriro kabalara. Eta gaurko honetan, dugu beste gai bat oso interesgarria, ez dana, hainbestan jorratu, baina oraindik ez gara helduko zer hitz egingo dugunen gana, eta hortako lehenengo baitugu bi supergonbidatu. Hortako ekarri ditugu honea Ane eta Maialen, beraz, txalo bero bat, txalo egin ezagun denok. Ongi etorri gure platora, gure saiora, espero dut gaur saio samurra izango dugu elkarrekin. Ze muza hobete? Hotzez, ez, ondo, oso pozikona gonbidatzeagatik, eskerrik asko. Bai, mil esker. Plazer bat, zuek honea etortzea, mesedez, eskerrak zuei. Zer, nondik zatozte, ez zatozte bakarrik zuen izenean, bai, baina baduzue hortik atzetik ere eragileren bat, ez da? Azalduko duzu apur bat nondik zatozten edo zertan zabiltzaten? Ni norretik nator, Euskal Herri mailan lan egiten duen eragile antiespezista batetik, eta batez ere komunikazio arloan lanean ibiltzen gera, azaltzeko zer den antiespezismoa, ze gauza gertatzen diren mugimenduan, ez? Eta eragilearen ideia edo da alde batetik elkarguneak sortzea mugimendu mailan, ez? Beste talde lokalekin antiespezismoa jorratzen dutenak, eta beste alde euskeraz material antiespezista sortzea gure hizkuntzan ere gai hau mai gainean jarri ahal izateko. Zora dituzu aparatu uztartu maila lokal hontan kontzientzia eragile eta baita ere ekartzea gurera beste tokietan egiten dena, ez da? Hori da, bai, kontatu ahal izatea, ez? Mugimenduan gertatzen den guztia eta animalien inguruan gertatzen diren gauzak kanal batean edo bideratzea. Eta Euskal Herri osoan zaudete edo toki batzutan bakarrik, edo geografikoki nola ibiltzen zarete? Euskal Herri mailan jarduten gera, kide ezberdinak ditugu Euskal Herrian zehar, eta batez ere komunikazio kanalak digitalean izaten dira, orduan iristen garen tokitara. Nondik jarraitu behar zaituztegu orduan? Abildua? Nor.eusen aldi dituzue aurkitu, gure web horrean azken berriak eta baita ere materiala euskeraz, PDF-an, fanzineak, liburuak ere euskeratu ditugu, eta sareetan bestela hori abildua EH antiespezistan. Ados, beraz, bakigun non jarraitu orduan zuen taldea eta komunikazio proiektu guztia. Mil esker, Maialen. Eta zu, Ane, aldiz, non izatoz? Bai, ni nator Fridays for Future Donostitik, dala mundu mailako mugimendu ekologista bat, gaztez bultzatuta, eta gugea Donostiko nodoa. Gaude, bai, harremanetan gaude baita ere talde estatalarekin baita ere, eta hori 2019tik daramagu pixkat larrialdi klimatikoari ahotsa ematen, eta klaro horren barruan sartzen da haragi kontsumoa, ze azkenean honek asko kutsatzen du, ezta? Orduan horretan ere ibiltzen gara. Orduan zubiltzen zarete Donosti mailan, ez da? Zuzatuz Donosti talektik. Hori da. Bada sare bat nazioarteko, Fridays for Future. Bai, hori da. Hori zer da, Greta Thunbergek sortu zuen mugimendua gutxi gora bera edo? Bai, sabera hasi izan ostiraletan parlamentu aurrean esertzen, jendia hasi izan berarekin esertzen baita ere, eta horri internazioen mondura mailara iritsi izan, eta orain arte. Ados, baitu geben bitalde, mil eskerran, baitu geben bitalde super desberdin, baina azken finean apur bat gai inguruan itzeingo dugula, suposatzen dut. Eta galderatxo badakatzu bentzat. Abatar ikusi duzue? Lehenengoa bai, bigarren oraindik ez. Bigarrena? Bai. Ze polita, ez? Nik uste gorko gaiekin apropa gora lotuta, ez? Ikustea haien burruka, nabiak, lurra defendatzeko. Nik ezagit pelikula horrek asko konbentzitzen hauen. Bai, kritika pixka dago. Eukiditu kritika latzak, batez ere mugimendu antikolonial eta antiarrazistetik, egin diren representazioengatik eta hola. Baina, pelikula hortatik bai erreskatatu daiteke oneri asko gustatu zitzaidan, ezakit badagoela, bale moduko bat, ezakit espeziak nola izan adun orain, baina taldetik, bere klanetik kanporatzen dutena, ez? Eta gero bere buruaren defentsan eta bere espeziaren defentsan jarduten duena borrokan, eta uste pertsonai hori oso, polita dela. Bai, bakitzen diozun, bai, egia esan oso polita zan hori, nikian egar egin nuen. Ondo dago lako kritikak egitea.
Bai, osea, gero egia da, prentsa, ezakit nola ditzen da, baina, como prentsa moduko ekintzetan ere, eukizutela, como, espektakulo bat delfinekin, osea, kautibidatean dauden delfinekin, eta hori da horregatik, da, nago pixkat, como, eszeptiko filmarekin, baina egia da, gero filma izan bar dela superpolita. Bai, beti behatu barri azken finean alde, zorroztu bardien alde guztiak, hori ondo dago. Bueno, mi esker, orain sartuko gara gehiago, baina lehenengo unai eukiko dugu hemen, bere tartetxoa hartzen. Tori unai. Aldiro egiten dugu bezala ez gatoz ez dakizuen zerbait azaltzera, baina egia da zerbaiten jakitun izateak ez zaitula zertan eramaten hor arazo bat identifikatzera, ezta? Gure gizarteak baditu 11 ertz, baditu 11 norabide desberdin, eta guk denak arakatu nahi ditugu. Eta gaurkoan mahai gainean jarriko dugun ertz hori, bai da zuzenki zeharkatzen gaituen zerbait, ez? Azkenean, bitzigera sistema batean, nun edatuen dago eredua den ekoizta eta kontsumitzea, ekoizta eta kontsumitzea, buruz buru eta itxu. Eta badakigu honek zenbait bizitza ere eramaten ditula berekin, zenbait bizitza suntxitu egiten ditula. Eta uste dugu ez dela asko eskatzea, noizbehinka galdetzea nondik datorren kontsumitzen dugun hori, nola ekoizten dut, zertan gastatzen dugu menetan dirua, ez? Eta sistema honek baditu, ez, 11 norabide, baditu 11 ertz, esan modu batera esateko, eta gaurkoan bati eutxiko diogu, haragiari. Bai, ongi entzun duzu, gaurkoan kabalan, haragia. Bueno. Beraz, hasi barko gara numaitetik eta horrek nahi du, badaukazuela zuen patrikan, poltsikotan edo ekarri duzuela objektu bat, ezta? Nork hasi nahi du bere objektua erakusten? Maialen? Ados? Bueno, nerea txikia da. Ez importa, txikia, baina ziur esan nahi handia duela. Txilibitu bat ekarri dut. Eta, bueno, batez ere balio simbolikoa dauka. Otsaiaren 9an Mike Hillen heriotzaren urteurrena izan delako, duela pare bat egun. Eta, bueno, Mike Hill zan Hand Saboteurs taldeko kide bat, ez dakit ezagutzen duzuen, da eragile bat, bueno, orain mundu mailan jarduten duena, baina bereziki Inglaterra aldean, Irlandan eta bat hasi zena. Eta bazien eizaren aurkako ekintzaile taldeak. Eiza lehiaketak eta txapelketak zeudenean, batez ere seriaren eizarenak, ez zela, nahiko kontu klasista, aberatsak juten ziren zaldien gainean azeri bat mendian bilatzera eta horrela, antolatu ziren ekintzaile pila bat, ja duela 20 urte baina gehiago, eta bertara junten ziren mendira zarata egitea animaliak usatu eta hastia emateko animali horiek gorde ziten zen, ez? Orduan, iruditzen zait oso polita dela gauza hain txiki batek ez nola lortu dezaken elkarrekin, ez, zarata hori eginda eta ekintzaren bitartez, animali horiek edo beraien buruak salbatzeko denbora eukitza eta gainera konfrontatzea egun hortan dagoen violentzia guztia, ez? Eta horren oso polita iruditzen zait. Esan duzuna, ekarazo joitu txikia, baina baduen esan idatzean, oso handia da, beraz, eta ez duen bat ere ezagutzen, bere izatak itzuk ezagutzen zenuelan, edo? Ez nuen historia ezagutzen bakin, oza, banekien, barkatu, eza aktivitate horien buruz, baina ez nekien nola gelditu zirala. Mila esker, irakatsi diguzula guztioi zerbait gaur, eta behira, zerbait gehiagorekin behintzat, atako gara. Beraz, mila esker kartatik zure objektua, eta hor oso egur horretan, guztiak ikuste dezaten enun dagoen. Mila esker Maialen. Ezer. Eta zukan ez ere ekarri duzu? Nire objektua ez hain errebendikatiboa, baina, pixkate sentimendua badaka, dala nire amako paritutako sukaldatze liburu bat veganoa. Eta hori, ni veganoan egin nintzanean oparotu zidaten, eta ezakit dakat hemen nire apunte guztiak, nire amaren odol pixka bat behin moztu zala sukaldatzen, eta sin más, da liburu bat asko erabiltzen dudana, eta gaiarekin zer ikusia duena. Bai utzi hor? Azkenean... ezakit hemen... Gainean beste alasai. Hori gainean. Superpolita. Bikain. Esan duzu, badu alde sentimental bat zuretzako, nire oso polita da. Eta polita da ikusten, nire asko gustat ikusten beti liburuak bizitzartzen dutena, ez? Oharrekin, besteakin, noriten du zurea. Bai.
Mila eskerrik hartzegatik, baitugu bi objektu oso ezberdin, baina oso politak aldi berean. Sartuko gara orduan saltxan, lehenengo bago galdera nahiko filosofiko bat nik uste dut. Haragiari buruz hitz egingo dugu. Haragia, nola ulertzen du gizarteak haragia? Haragi guztiek trataera bera jasotzen dute? Gu haragia gara? Meloia irekitzera gatoz, edo ez dakit? Ja, eskezak ez zatoz talde antiespezista batetik, orduan ikuste galdera hau zurea dela. Baina, aldu zure iritzia eman da, sai, Bai, ni baina urtziko dizut zuri lehenengo itzaiten. Argi dago haragiak simbolo asko dituela, ez? Eta garrantzinetako bat estatusa da, eta nola haragi ezberdinek edo klase gehiago edo gutxiago daukaten, ez? Aberatsentzat diren edo ez diren. Orduan, nik uste mundu oso bat dagoela horren inguruan hitz egiteko kasik. Eta, interesgarria da ere gaur egun haragiak duen trataera, ez? Nola merkatuan, ze merkantzia da, oraintxe haragia, eta nola saltzen den modu ezberdinetan. Alde batetik, kuriosoa da orain ezakitentzun dituzuen supermerkatu ezberdinetan, batzuk haragi ekologikoaren aldeko apustua egin dutela, hori saldu ahal izateko, beste batzuek ongizatearen legearen inguruan aritzen dira. Orduan, haragiak nik uste krisi txiki bat daukala, ez? Bere burua saldu ahal izateko, ez? Edo beraiek daukatela arazo hori, argi geratzen ari dalako haragiak balio simboliko bat eta oparotasunaren simbolo bat izan dela, eta gaur egun igual hori ja zalantzan jartzen ari gehala, ez? Zer esan nahi duen benetan haragiak, horretarako egon gerala igual ekintzaileak eta hori garbitzen saiatzen irudi hori eta zer esan nahi zuen, eta hor badagoela ez dakit, kontraesan asko eta iruditegi oso handi bat, merkatua eta ulertzeko bestera batzun artean. Justo, orain esaten ari zean marketingi buruz, eta niri burura tortzen ari zait, justo ez da haragia moduka da esneari buruz, baina nola dauden orain anuntzio batzuk esanez, ni esnea edaten dut, no seke, eta ni orduan guaia naiz, eta orduan bai estatusarekin asko ikusia dakala, batzuk ere esaten duten maskulinidadearekin baita ere asko ikusia dakala. Bai. Tesi oso politak daude azaltzen nola gizontasunaren pilaretako bat ere den haragiaren kontsumoa eta nola beste izakien ganako biolentziak horrek reforzatzen duen gizontasuna, ez? Eta orduan animaliekin eta animali kontsumoarekin dagoen lotura. Eta, eta ere, lehen aipatu dut aberats hitzak zer esan nahi duen, ez? Da, abere askoren jabe izatea, ez? Eta hori da aberats izatea. Orduan, bai, hola balio horietan eraiki da, eta horregatik, ospakizunetan, gabonetan, da pasa ditugun guzti hauetan, animali importanteak jartzen dira mailan. Noski. Eta dutzen animali jartzen, arkumea, horrelako txerrikumea, ez haragi batzuk garestiak eta dana. Orduan, aberatxena egia da, oso interesgarria da, ez ikustean nola, behar bada nekazar gizarteatean zelako, baina ikustean nola diru asko, ez, baizik eta animali asko. Eta ipatu duzuzuek ere biak hori gizontasunarekin, hori oso interesgarria zaitere bai, adibidez, ezakit lega atera zen Espainiako estatuak jarrizun lege bat haragiren kontsumoa gutxitzeko eta hasi ziren eskuineko politikari gizon guztiak igotzen plateretan, ez, haragi serrak eta dana. Hori ikusi zen duten? Bai, guzti presidenteak ere esan zuen nola zan, un chuletón al punto edo hori dala imbatible edo lako zehoze esan zuela baita ere, eta esaten ari zen bakarra zan, gutxitu behartzala kontsumoa, ez zian ez da kentzen ari, zan bakarrik gutxitzea. Bai, personalki hartu zuten azkenean, ez? Bai, guztiz. Atake personal bezala. Interesgarria da, ez? Tesi hori induzuena gizontasuna eta haragiaren kontsumoa behar bada, bai. Eta aipatu duzu ere, bai, apur bat, orain marketing krisi bat bezala, ez? Haragiarekin, baina hala ere, haragia da gaur egungo merkatuaren merkantzia handienetako bat. Nola itxi gara honean, nolatan bilakatu da haragia lehen behar bada gutxi batzuentzako edo oso egun jakin batzuentzako zena orain hain merkatu handia eta hain kutsazailea dakit. Haragiarena industria bat gehiago da, eta animaliek daukatena da etekinak oso handiak direla. Azkenean dielako izaki batzuk, non beraien kontrola daukaten, noiz jaio, noiz hazi, noiz hil, nola bizi, ez, guzti horrena, oso errentagarria da, diru asko sortzen du, eta azkenean kapitalaren metaketak
hori du funtzio bezala, ez? Orduan da industria bat super zabala, gainera haragitako edo erabiltzen den, beste industria batzuetan ere erabiltzen da, zabaltzen da, eta industrializaziotik ona sortu dena da haragia hiltzeko gaitasuna seriean, ez? Osea, haragia lortzen da animaliak fabrikatan hiltzen, ez? Orduan hor, hasten da kate erraldoi bat, non, diru pila bat sortzen den, oso erraz, enpresa oso handiek, enpresa geroz eta gutxiagok jabetza gehiagorekin, eta hor, handitzen dijoa arazoa, ez? Gaur egunera arte, eta hor ja hasten dira, ez baian jartzen guzti hau ez baian jartzen dituzten ahotsak. Esan justo nahi nuen, dala Ford moduko mekanismoa, ez da, hori zuk esan duzuna kate bat, non dana ja mekanizatua dagoen, animaliak dauden kaiola txiki modukoetan, eta bai, da argia ikusi gabe kadena jarraitzen du. Aipatu duzu Fordismoa eta aipatu duzu sistema industrializazioa, hori da nahi dugu kapitalismoari buruz ari gara hitz egiten, ez? Kapitalismoak produzitzeko duen moduari buruz. Kapitalismoaren ezaugarrietako bat askotan izan daiteke behar bat sortzen digutela kontsumitzeko. Zuek behar bat sortzen digute guri haragia kontsumitzeko orduan? Bai, nik uste ezakit nahiko konplexua, ezakitzuk zeritzen. Bai, justo orain hitz egiten ari zeinan bitartean pesatzeraren nintzen, pues nola beste kapitalismoaren espresioak diala, adibidez, McDonald's edolako kadena hauek daudela baita ere oso mekanizatuak, azkenean haiek ematen dituzten aukera guztiak haragia daramate, edo patata frigituak daude txerriaren, nola da, txerriaren gantzan frigituak, eta orduan, azkenean ez dakit behar hori sortzen diguten, baina egia da ematen dizkiguten aukera guztiak haragia kontsumitzera botatzen gaituztela, ez da? Eta, bai, ez dakit. Nik uste horretaz gain, lehen hitz egin dugu haragia simbolo bat direla eta estatusaren simbolo bat dela. Orduan, hain arte nekazaritzatik bizi zen familia eredu batetik gatoz landa mundukoa, eta bar, gaitasunik gabe, ez, haragi hori kontsumitzeko, eta karentzia bat sortzen badezu, eta falta bat sortzen badezu horretan, gero desiragarri bihurtzen da ere haragia kontsumitzea. Bai, azken dut sortu nahi bat, ez? Nola, dan estatusekoa guztio nahi dugu aspiratu estatus horretara, eta nahi hori sortu, ez da? Bai, hori da. Bai, eta gero orain burutzen ari zaitze, azkenean kapitalismoaren argudioarekin jarraituz, kapitalismoak ematen diguna da, denbora ez eukitzea, ez da? Denbora guztia, lehenengo, lanera noa, pan, ez dakat jateko, ez dakat sukaldatzeko denborarik, jomar naiz gero, hori lana jarraitzeko, bale. Eta azkenean, haragia, orainago, asmatzen, baina egia da, haragia ere ematen dizkizu nutrienteak oso azkar lortzen dituzu, edo ez leka batzuk egitea agian pixkat plangintza gehiago behar duzu, eta agian ezakit, bai, beti errexena bilatzera bultzatzen zaituela. Agian hori da errexena baita ere. Bai, azkenean behar dugu orain bertan, azkar, eta bizimodu horren baitan, oso apur bat ez da. Baita, azkenean, aipatu duzuen ere bai, azkenean lantegi handi hauetan sortzen badiba ez kaioletan dana, horrek esan du izkutuan daudela askotan, nahiz eta sartu jende hola izkutuan daude gorde, eta hor komeni zaigu guri ez ikustean, nola trakotataera duten animaliek, ez da? Zer uste duz, alatuko esan zerbait jende guzti ikusiko balu fabrika handietan dagoen tratamendu hau, edo nola uste duzue? Nik uste guztiz disoziatuak gaudela, ez dakigula, edo badakigula, baina ez daukagula presente. Guztiz apatikoak garela animaliekin. Orduan nik uste badagola hor interes bat hori ezkutuan mantentzekoa, guk egin ditugu ikerketak Euskal Herriko hiltegitan, eta oso zaila da, argita garbi ez dute erakutsi nahi, eta erakusten duzunean inpaktu bat badu jendeagan, ikustea zer gertatzen den hor barruan. Adibidez, egia da, gero daudela tradizio batzuk, agian hor alda jonotuta desazkundea bezalako mugimendu batzuekin, ez ditotela eskatu industrializazioa batera usteko eta gehiago gure lurrera hor baserritarren inguruan, ez hor
behar bada, baserriak dituzten animaliak ikusten du jendeak nola hiltzen diren, horrek sortzen du beste binkulo bat ere animali horrekin, ez? Adibidez, etortzait burura txerriboda bezalako kontzeptuak agin gogorrak dira, baina egia da hor jerak ikusten dira zuzenan zer geratzen haragi horrekin. Zuek uste zuelako gauzek inpaktu bat badutela, edo aldula eraldatu gure harremana haragiarekin, edo... Ez dakit. Eske dago beste, justo buratu zait bideo bat dana, txerri batekin dagoela legela batean, eta esaten dio, benga, nahi baldin baduzu jan, hil behar duzu, edo lako zehoze. Askotan, klaro, baldin bakazu, hamburguesa bat dagoela guztiz deformatuta, eta zakala animali itxurik, agian hori da disoziatzea egiten gaituena. Jarrituzu. Nik uste horrelako kasuetan, argi dago animaliekin harremana zuzena daukaten pertsona asko daudela, eta normalizatu egiten dutela haienganako violentzia. Baina uste hor barruan ere mekanismo eta gauza asko daudela hori normalizatzeko, ez? Eta lehenengo gauza da beharra, behar materiala zerbait kontsumitzekoa, ez? Gero ere, hor badaude usteak, ez? Beti animaliak erail eta etxean jateko balira bezala edo tratatzen diela, eta ez da egia. Dago liburu oso gomendagarri bat, Jason Rivalena, dela Los animales son parte de la clase trabajadora, eta hor kontatzen du nola urteetan zehar industrializazioarekin animaliekin daukagun harremana guztiz aldatu den, etxeko animali bat izatetik, ez? Nun izena daukan animali horrek edo harreman bat, ez? Industriara sartzen diren zenbaki batekin. Baina ere oso interesgarri kontatzen du nola etxean bizi zirenean askotan, eta erailtzen ziren beste bat izaldu eta dirua lortzeko, ez zuk animalia hori jateko, ez? Hor badago ere mekanismo oso komplexu bat, zer den beharra, zer den desira, nola harremantzen zaren sujetu eta animalia horrekin, gero, zuk esaten zenun ekintza horiek edo plazan ematen direnean, ez? Nik uste gauza asko normalizatzen ditugula, eta animaliekin daukagun harremana bere horretan espezista dela. Etxean eta ruralean landare muandanean ere espezismoa dagoela, ez? Eta naiz eta agian ez den zenbaki bat eta izen bat duen, guk normalizatu dugu animaliak jateko direla eta horretarako daudela. Nik baserritar asko entzun ditut, esanez, animaliak horretarako existitzen direla guk jateko, ez? Orduan norbaiten existentzia horretara mugatzea nahiko latza iruditzen zait ere, naiz eta bere bizitzan zehar ongizate bat eman, ez? Azkenean zuk erabakitzen duzu noiz erail. Orduan violentzia harreman bat dago hor. Eta gero zaldiak edo gure harremana haiekin beti da transakzionala, beti haien jaiotza da guri zerbitzeko, eta ez baldin bada jateko, agian da landa zulatzeko eta lana egiteko, zuk esan duzuna, langileak diala. Erabiltzeko existitzen dira, ez? Orduan, nahiko harreman bortitza da. Asko daukagu hor hausnartzeko zentzu horretan, nola harremantzen garen inguruko guztiarekin, ez? Ez bakarrik gu gizaki gisa, baizik eta beste espezieekin, amalurrarekin eta oidanarekin, ez azken finean. Esplotaziotik bizi gara sistema bezala, orduan animaliak esplotazio horren menpe daude baita ere, eta animaliak esplotatuak dira, etekin bat ateratzeko, ez? Eta hor, niri kurioso egiten zait, esaten dela esneko behiak daudela, ez? Esnetarako behiak, existituko balia bezala jaio eta esnea ematen duten behiak, ez? Behiak esnea ematen dute ardundu egiten direlako indarrean, ez? Baina guzti hori omititu egiten dugu eta naturalizatu egiten dugu dominazio harreman hori. Claro, eta gero gara, espezie bakarra hartzen duela esnea txikia izan eta gero, eta gainera dago kriston jendia dela intolerantara laktosa, ez daka bat ere zentzurik beti mesatzea behar dugula, ez dugu behar. Eta gero ere bai, zientziak eman dizkigula, 10.000 modu, behar bada horiek ere ase betetzeko edo, ez? Nik uste, ere, izketali guztionetan editu gala askotan aipatzen esplotazio harreman bat, ez kapitalismoarekin sortuta dijoana, orduan behar bada esplotaziorik gabeko edo kontsumo ohitura hauek aldatzeko behar duguna da esplotaziorik gabeko sistema edo jendarte batera, heldu. Zer egin behar dugu edo, nola helduko gara oraino, eta esplotazio harremanik gabeko behar bada
egon dielako lehendik kapitalismoa ez ziren sistema batzuk, edo badian nunbait adibidez, giza talde batzuk bizienak sistema baten, oso gutxi izango, ez ginen tipo tribu autoktono batzuk edo talde batzuk, ez? Nola egingo dute harreman hori eraldatzeko? Labur biltu ez zuek, kiston luzauta behar lasai. Ja, ez dakituko erantzuna dugun, baina, kontsumo gutxitzean ere, azkenean industriak ixten dira, baina lege edo administratiboki ere egin behar da aldaketan diena, nire ustez. Azkenean animalei eskubideak emanez, hori dana aldatuko litzateke. Guk beste hildo batean lan egiten dugu, nik uste aizain beste, uste dugu animaliak ez dituzela inoiz eskubideak eukiko sistema honen baitan, ez? Orduan, guk ere hala nolakoak dazkaulako. Orduan, iruditzen zait, animaliekin daukagun harremana desegiteko modu bakarra edo aldatzeko modu bakarra dela sistema guztia iraultzea. Ez da posible gaur egungo sistema honetan zerbait hobea lortzea. Azkenean berriro ongizatearen bukle horretan sartzen gehalako, ez? Zerbait hobetuko dugu, zerbait igual ez da inbortitza izango, baina jarraituko dugu gurpil berdinaren barruan. Orduan, zuk esan dezuna, ez? Esplotaziorik gabeko harremanak sortzeko beste paradigma batean bizi beharko gera, eta orain hori bai, klabe horiek ez dira errexak, batez ere gaur egungo perspektibarekin, ez? Oso konplexua da eta nik uste bidean hitzak daudela, baina igual garrantzitsuenetakoa dela gure arteko antolakuntza, ez? Horrelako espazioak eukitzea ere bai, gaur hemen egotea eta jarraitza egunez egunera kolektiboan erantzun bat ematen edo. Modu kolektibo baten azken finean. Eta aralatzea sistema eta guztia azken ideiazuk errepikatzen direnak, ez? Eta, amaitzeko tarte honekin, nahiko zenukete bota azkeneko ideia bat, azkeneko desira bat, nahizko zenuketena, ez dakit, aurten edo urrengo datozen urteetan betetzea, baduzu ezuen tartea, edo azken gogoeta bat, sinpleki. Ai, ama. Ez duzu zertu oso sakonago eta behar, baina zerbait, buzuagian buruan zerbait bueltaka edo lasai bota orain. Eura merkeagoa izatea. Ez dakit, nik nahiko nuke jendeak ulertzea, usteet gure lana ez, norren ikusi dagoenagatik dela pixkat jendeak benetan entzutea eta ulertzea zer dan antiespezismoak planteatzen duna, ez? Eta dela gizarte bat esplotatuko ez duena, animaliak erasotuko ez dituena, ez? Lehen jant sabote eta zitzeiten un bezala, diela eiza sabotatzaileak, ez? Eta gero, azkenean, lurralde naturala edo errespetatuko duena, animalien bizilekoa delako, gureare bai, eta zaindu beharreko gauza bat delako, ez? Orduan makroinfrastrukturekin aurrera jarraitzea, azten jarraitzeak ez daukala inungo zentzurik. Orduan usteet, diela hiru oinarri, hori dela, behintzat, gu hemen gauden antiespezistok defendatzen duguna, ez? Ados, azken gogoeta hauekin egia esan, aldugu nik uste saioa itxi. Mil esker, nik uste kontzientzia handiagoa behar dugula izan denok, ez? Aurre egin ezagun gizarte horretara nun ez dan esplotazio gehiagorik egongo. Eta denok beharko dugu elkar lanean aritu hortako, ez da? Bai, mila esker etortzegatik gaur honea. Zuei, eskerrik asko. Samurrak izan gaitezen geure amalurrarekin, ez? Bakarra baitago eta hortako esplotazio oro eten egin behar da. Eta ez adiorik. Mila esker. Eskerrik asko.